Eguzkiak itsaso erreka eta aintzirako urak berotu eta lurrundu egiten ditu. Lurrun hori beroa denez, gorantz joaten da. Lurrun tanta bildu eta hodeiak sortzen dira. Gehiago ostean kondentsatu eta likido bihurtzen da. Euri hori batzuetan lur azpira joaten da, beste batzuetan berriro ibaira, eta hemendik berriz ere itsasora. Itsasoan berriro ura lurrundu egiten da eta uraren ziklo naturala berriz hasten da. Lurrundu, kondentsatu, solidotu eta agurtu. Hauxe da uraren ziklo naturala.